Kaixo, bideo tutorial honetan azalduko dizuet nola pixelatu argazki bat. 11 aplikazio daude hau egiteko, nik erakutsiko dizkizuet bi errazenak. Bata da Pixelot, bestea Pixai. Ikusten duzuenez, nik ja deskargauta ditut. Zuek ez baituzue zuen telefonoan, zoazte Play Storera, eta jarri izena. Pixai, hau da doainik dena, deskargatu, edo Pixelot. Pixelot mantxafotos. Irekitzen duzu eta deskargatzen duzu. Lehenengoa da Pixelot. Irekitzen baduzue Pixelot, Pixelotek eskatuko dizu argazki bat egiteko. Hemen azpian botoia dago, ireki kamera, behin eginda argazkia, gordetzen duzu, eta pixelatzeko markatzen duzue zer pixelatu nahi duzuen. Kasu honetan, aurpegia, ezta? Nahi duzuen, eta begira, pixelatzen da. Grabatzen duzue, argazkia, eta adibidez honi jarriko diogu bat. Gordetzen duzue, egina dago, hemen gure galerian telefonoak sortu du Pixelot karpeta. Irekitzen baduzue, hor egongo da argazkia. Pixelot ikusten duzuenez oso erraz erabiltzen da. Bestea da Pixai. Irekitzen duzue Pixai, eta Pixai esango dizu argazki bat hartzea. Nondik? Zure galeriatik. Galeriatik hartu. Eta nik hemen galerian, adibidez, kameran, daukat argazki hau. Normal, esango diot, fast da kalitate gutxiagoa. Argazki honi, pixelatu pertsona honi, kanpina da, baina pertsona honi, pixelatu nahi diot aurpegia. Pixelaiz aurkeratzen dut, eta atzamarrarekin pasatzen du gainetik, eta horrela geratzen da, inork ez du ezagutuko, nor. Eta egina dagoenez, orain bidaliko dut adibidez, nire Google Drivera. Oso erraza ezta, jarri izena, aukeratu zure kontua, aukeratu non gorde, eta gorde. Eskerrik asko.